Ebe, unon, Mikel iratzusta naiz, bare xerkako kidea, irutxulok elkarrizketa bat egin berri digu, izan ere, txalentxak modan egon ziren gara jortan, gukera ikurea botatzea erabaki genun, ea enork txiste txarrena bota. Zerbitzen zaigu, gara jagoetan pixkat umorea behar degula, konfinamendu honi edo aurre egiteko, eta denok parre pixkat egiten badago dut zedemontre, ze ondo, ez? Jep, maia nahi sortu alo ere naiz, bare xerkako kidetako bat, eta bueno, bideo honen bidez, animatu nahi zaituztegu, bare xerkatik bertatik bota genuen erronka batean parte hartzera. Dela, txiste txarren txalentxa. Zeren behar da horretarako, bueno, oso horrexa. Lehenengo txiste txar bat bota, garrantzitsua da txistea txarra izatea. Sare sozialetara ego, eta bare xerkatik etatu, dela arroba bare xerka, sare sozial guztitan, beraz, ego nahi zuen lekura. Eta, jazta, ea horrela humore pixkat ematen diogun asuntuari, ez da horrela gaizki horrelako egunetarako. Eta, bueno, badakigu ja nazkatuta zaudetela, kirola egitea, etxea txukuntzea, sukaldatzea, telesaiak ikustea, sofan botata, ez erein gabe egotea, beraz. Hau da zuen aukera, zerbe berezia egiteko. Benga, animo guztioi, agur!